Ibon Minika eta Aritz Petralanda gara, IPES elkarteko kideak, Gernikaren egiak ikusentzunezkoa egin dugu, eta nolabait izan daiteke zuzendaritza lana egin izan dugula. Gernika gauza asko dira, ez? Eta Euskal Herritar askorentzako iruditegian igual esangura eta esanahi asko dituen kontzeptua edo, ez? Bada. Niretzako gaur egun Gernika esango nuke bizitokia da, ni Gernikan bizina zelako egun, eta oso leku interesgarria dela. Niretzako lehen Gernika, herri bat, zen Picassoren kuadroa zen, urriko azken astelena, merkatua, niretzako hori zen Gernika, ez, kultura edo pizka bat bai, musika eta aldetik bere, kultura aldetik, referentzia hori neukan Gernikarekin. Orain niretzako Gernika da oroimen biziko herri bat. Gernikaren egiak proiektu moduan edo zabaldu izan dugu IPES-en. Badauka lehen atal bat liburuzka forma edo formato duena, eta nolabait ere ikusentzunezkoaren noreteko iturburua liburuzka bera da. 1987 urtean Gernikan bombardatu zutela 50. urte hurrenaren aldarrikapen eta salaketa testuingurua emon zenean, historiaren maila deituriko Gernikaren egia, singularren deituriko maila inguru bat emon zen, eta horren transkripzioa IPESek egin zuen, horre nolabait ere, herritarrak zekitena, mundu mailako referentzia handiko historiari eta akademikoek ahotsa altxatu zuten munduari adierazteko Gernikan oinarrituako gezurra salatzea eta benetako egia aldarrikatzeko, alegia fasismoak errezuela Gernika. Eta transkripzio horri ardatz hartuta, proiektu bat egitearen noreteko beharra ikusi genuen edo aukera egon zitekela, besteak beste ikusten genituelako orain dela 30 urteko adierazpen haiek gaurko testu inguruan gaurkotasuna bazaukatela, esan dezagun zoritzarrez. Eta hasi ginen baita ere gogoetatzen, hor badaudela Gernikaren egiak pluralean ikuspegi eta iritzi ezberdinetako memoria ariketa kolektibo baterako erpin ugari. Eta konturatzen ari ginen baita ere hor hainbat eta hainbat ikuspegi hitz larrietan memoriaz eta historiaz hitz egiten dugunean galtzen direla edo diluitzen direla edo ez dutela behar moduko azpimarra edo baliorik hartzen, ez? Eta hor batez ere ikusten genuena zen emakumeren ahotsa, herri mugimenduen papera memoriaren berreskurapenean, eta baita ere hirugarren hanka bezala plantatu izan duguna da komunikabideek edo komunikazioak duen papera gerra testuinguruan, Gernikaren bombardaketaren ondorengoak emon zuena, nolait ere gaur egun post-truth, ezagutzen dugun horren noreteko aurrekari historikoa bezala kontziatu dezakegulako. Historialarien bertsioa ezagutzen dugu, eta ez benetazko bertsioa, gertatu denaren bertsioa, ez? Eta gizonen bertsioa daukagu, historialariak normalean gizonak eta txuriak izan dira ere. Eta ikaragarri da, eta gainera elkarsketak egiten genuen bitartean, ez da zerbait behartua izan emakumaren papera bertan agertzaena, baizik eta suertatu da, azkenean ikerketa lana egiterakoan eta bilatzerakoan perspektiba hau landu eta emakumea da, eta beste batek beste eraman gaitu eta zentzu horretan oso interesgarria da, eta ikusentzunezko honek planteatzen duena da, orain arte egindakoa, zer dagoen egiten gaur egun, eta zenbat lan dagoen egiteke, hori isladatu nahi du. Elkarrizketak hasi ginenean baitere, inkluso joan ginen moldatzen eta joan ginen ikusten, eta kontatu ginen, egiten ari ginen lanak, guretzako kristolako irakasgai bat bihurtzen ari zitzaigula, ezin zala bakarrik gubiok jaso behar genuen zerbaitengan geratu, eta mon behar geniola benetan, tresna izaera audiovisual bat, eta batez ere eztabaiderako euskarri bat bezala planteatzeko. Ikasi dugu pilo bat nik uste. Eta izan da oso lan gozoa azkenean. Nitzako azkenean lan bakoitzak dauka berezitasun bat eta denetatik ikasten duzu zerbait, baina honetatik nik uste nolabait beste perspektibatik eta beste gauza batzuetan zabaldu da, edo gogo batzuk sartu zaizkit, igual beste kontu batzuetan, nire perspektiba, ikusentzunezko perspektiba bai, lantzeko gogoak edo bentsat hortik tiratzeko gogoekin bai utzi nahu laune. Ikusentzen honekin eta herri desberdinetan memoria historikoa lantzen duten plataforma eta jende desberdinek egiten ari den lana da
benetan historia horreri buelta ematea. Letra potoloetan idatzita dagoen horreri, atzean dagoen benetako gertaera horreri daukan garrantzia ematea. Ikusentzunezkoagoa gainera daukagu gure Vimeo orrialdean dago eskegita eta eskuragarri dago, edonork ikusi dezake, eta hori, nahi duguna lortu da ikusentzunezko honekin da beharrizan bat sortzea, jendearengan beharrizan bat esatea, nik nire herrian gertaera bat egon zen, delakoa, bombardaketan inguruan edo delakoarekin, eta zergaitik ez da ikertzen, zergaitik ez du galdetu nire aitona amonei zelan bizi izan zuten gerra denbora, ez? Zergaitik daukagu gure euskal nortasunen barruan isildik geratzena, ez galdetzearena, ez hitz egitearena, horrek ez zerbait esan nahi du, ez?